justu, hemen atzean ikusten duzuen pabilioi hortan, ari dira negoziatzen, COP26ko goi bilera honetan, gobernuetako, ia berreun, gobernuetako ordezkari eta ministroak, Parisko hitzarmenaren egokitzea edo aurrera begira indarrean jarri beharko duken dokumentua. Atzo, egin zituzten lehenengo kritika. Greenpeacek adibidez, filtratu zuen oinarrizko dokumentu zirriborroa, eta aipatu zuen hor ez dagola erregai fosilak murrizteko plangintza zehatzik. COP26 honetan zehaztu behar dute aurrera begira COI isurketak erregulatuko lituzkeen merkatu mekanismo hori. Kyotoko protokolotik datorren gai bada, eta, bueno, gatazka asko sortzen ditu parteen artean. Zuzen ere, ba, ekologistek eta herrialde pobretu batzuek eta aipatzen dutena da, ba, negozio gai bihurtu daitekela isurketen gaia, eta azken finean galga jarri zaiokela isurketen murrizketaren gaiari. Estetik handago, herrialde pobretua finantzatzeko poltsa. Parisko hitzarmena sinatu zen Parisko goibileran, adostu zuten 2020-erako 100 milioi dolarreko diru poltsa bat sortuko zutela herrialde aberastuek, herrialde pobretuei emateko, hain zuzen ere, haiek egintzeko, bueno, ba, zero emisioko bide hori egiten hasteko bidea. Oraindik gaur egun eta gaudenean gaudela ez dute poltsa hori osatu, eta ematen du ez dela osatuko. Diru horrez aparte, herrialde pobretuek ere eskatzen dute gero eta gehiago izaten ari diren klima muturreko fenomenoen aurrean babesteko dirua. Gai hori ere gatazka bihurtzen ari da. Estatu Batuek eta Europako Batasunak ez dute diru gehiago jarri nahi. Azkenik, aipatu beharko litzateke baita ere ambizioaren gaia, ezta? Oraindik urruti gaude Parisko hitzarmenak agindu zuen 1,5 graduko berotze horretatik. Horregatik, talde ekologistek eskatzen dute ahonditzeko ambizio hori eta iristeko bermatzea 1,5 graduko berotzea izango dela gehien ez du ematen, bueno, azkenean onartuko den testua historikoa edo ambizio gehiegizkoa izango denik. Mendikan, bueno, egin dugun gaurko analisia berriako ikus entzuleentzako. Eskerrik asko eta egongo gara.